Naia eta Kerman adiskideak dira bidaian. Bidaiako 10. eguna da, eta Naia ohartu da Kermanek lehen egunetik dena Facebooken partekatzen duela. Naia hasita, Iluna Bertsu 8 tikian. Facebooken jartzen duzu argazkita dena, ez dut uste hau denik ez bide zuzena. Naiz eta bidaia den gubien lehena, ez du izan beharrik ehun pertsonarena, ez du izan beharrik ehun pertsonarena. Facebookera igo dut bidaia partean, argazki batzuk dira aldatu aldartean, lagun guzti oientzat kaltea, jakin dezaten zer den jelos izatean, jakin dezaten zer den jelos izatean. Banatuz anekdota eta hainbat datu, pixka bat trabatzen hau ta aizu barkatu, eta gero bidaia gustatu maitatu, itzultzean ezingo da ezer kontatu, itzultzean ezingo da ezer kontatu. Berdina egiten duten doazen aldiro, ta igotzeko badut nahikoa motibo, atzo laku inguruan ze festa ze giro, biluzik zauden oiek ez ditut ezigo, biluzik zauden oiek ez ditut ezigo. Zorionak zuri Kerman ze mutil argia, ez zela egin behar gauza nabaria, Facebookera luzatuzuk beti begia, utsegiten aizira bidaia erdian, utsegiten aizira bidaia erdian. Bidaian klik egiten ari eta ari, ara zainbat lertzear kopetan nabari, erakutsi beharko diot lagunari, ea irregiozu nire kamarari, ia irregiozu